Azken egunetan legebiltzarrean garatu den elkarrizketa eztabaida dela eta argi geratu da Euskal Herria guztiz atzeratuta dagoela ikerkuntza. Eta ez gu askotan esan edo pentsatzen dugun moduan, pentsatzen dugula oso herrialde industrial aurreratu da garela. Hori tamalez ez da hola. Euskal Herrian industriak piso handia dako, oso indartsu eta sustraituta dago egitura industriala gure eskualdean, gure lurraldean, baina konparatzen badugu Euskal Herria, Europako herrialde edo eskualde aurreratuekin, egoera argi eta garbi geratzen da eta tamalez ez gure onerako. Legebiltzarreko eztabaidetan behin eta berriz aipatu da gure egoera ez dela oso ona konparatzen badugu Euskal Herria herrialde aurreratuekin. Baina herrialde aurreratuak aipatzerakoan, aipatu da Alemania, Finlandia eta gure kasuan. Ikerkuntzan egiten dugun ahalegina, gutxi gorabehera, barne produktu gordinaren 2% geratzen da, eta herrialde aurreratu horietan 3%, gutxi gorabehera. Tamalez egoera asko txarragoa da. Zergatik, herrialde aurreratu horietan, herrialde handi horietan, mota guztietako erregioak, eskualdeak dagoz. Batzuk industrialak, beste batzuk nekazaritzan oinarritutakoak, turismoan edo zerbitzuetan. Beraz, konparazio horiek, bataz besteko horiek, ez dira baliogarriak Euskal Herriarekin konparatzeko. Euskal Herriak instituzionalki ideiak bat edo beste bat izan da, baina ekonomikoki duen dimensioagatik konparazioak izan behar dira beste erregio aurreratuekin, erregio industrialekin. Konparazio hori egiten badugu, tamalez gu ere egoera asko txarrago geratzen da. Erregio industrial, Europako erregio industrial aurreratuetan, ikerkuntzan inbertitzen ari dalako, 4%, 6% eta baita 8% kasu batzuetan. Beraz, gure 2% hori ez da bakarrik bajoagoa. Konparazioa ikusten duzunez oso txarto geratzen da. Oso herrialde industrial sendoa gara, baina arrisku ikaragarriak ditugu aurrera begira gure maila teknologikoagatik. Horretaz behintzat kontziente izatea, eta baita ere estadistikan eta informazioa kudeatzeko orduan ez baditugu datuak modu egokian erabiltzen, arrisku oso handiak ditugu aurrera begira.